zaitu, que ya está. Claro, ya las somos turísticas, baina bueno. Hemen atzen daukagun proiektua dator 2016 egin nuen bidai bat Nepalera lagun batekin, eta egin genituen 3 aste, han pasa egin genituen 3 aste. Aste bete trekking egiten, da gero beste 2 aste lurraldea pixat ezagutzen. Eta bueno, handik bidai guztia egiten, jun nintzen ateatzen, argazia hango jendeari, hango momentuak, nola biziren jendia lurrikara eta gero, eta bueno, pixat behaien bizimodua nola bizirean, pixat adierazteko. Bueltatzean, Node Kultura Elkarteak Donostiko eskainin ziaten lehenengo erakusketa bat egitea Donostin, eta nahi nuen lehenengoa, eta bueno, kontentu batean nintzen, da gero udaletxekin ere hitz egin nuen Zumarragan, eta eskainin ziaten leku hau aurkezteko, eta bueno, bigarren proiektu bat aurkezteko lekua ikusi nuenez, Donostiko proiektuare aurkeztea erabaki nuen, zati iraia eta azaro artean egin nuen kurtso bat, El Arte de Ver, Claudi Gesluban argazkilariak eman da, eta Donostiko fotogunek antolatuta, eta berak jarritzean proiektu bat Donostiko topologia edo Donostiko detaileak aterata, denak elkarrekin jartzean Donostia agertzeko proiektu bat. Eta erabaki nuen egitea txuri beltzean edo sepia kolore puntu batekin, Nepalekoa ere kolore asko zeuken, nahi nu pixat aldatu. Eta orduan egin dituen argazkia, karratuan, txikiak eta txuri beltzean. Eta hori ikusi daitezke, Donostiko lekuak ezagunak dira, guztiontzat ezagunak dira, baino turistiko puntu horretatik atean nahi nuen orduan, hori atera da, eta jendeari gustatzen zaion. Argazkia daude ateatara, Carmena Reflex batekin, eta gero inprimaketak egin ditut fotogunen Donostian, bera egiten dute lana paperia profesionalagoak eta erabiliz. Dia ez dakit nola ditzen dian. Bai, hori da. Eta beraiekin, kurtson batzuk egin ditutola paperak eta aukeratzeko, ezagutzeko, eta horren bidez beste kurtso batzuk ere egin ditut beraiekin, eta orain beraiekin egiten dut lan ateatzen detenean paperea argazkin bat, gustoko argazki bat, beraiekin egiten dut. Donostian ere jarri dituen salgai, eta han ere saldu nituen batzuk, eta hauek ere salmentan da ere. Osea, nahi duenak eta norbaitek interesi badu, ja utzi dute telefonua, eta nahi duenak deitu dezala. Egin daizke baita ampliazioak, txikiagoak, handiagoak, hori hitz egitea da. Cuenta esta.